Momo, Maitxal Endo idazle alemaniarrak idatzitako fantasiazko eleberri bat da. 1973an argitaratua eta 1988an euskaraz itzulia izan zen. Mike Lende, Garmisch-Partiz ziren 1929ko azaroaren 12an jaio zen, eta Phil Destapen 1985ko abuztuaren 28an hil zen. Munitziko antzerki eskolara joan gero eta gero idazlegan hasi zen. 1984ko abuztuan sabelako minbizia diagnostikatu zioten. Bere lehenengo liburua Jim Botoi eta Lucas Tren gidaria deitzen zen, baina 1982 arte ez zuen argitaratu. Momo argitaratzen arrakasta oso handia izan zuen. Momo guraso gabe dagoen neskapor bat da. Hau koloretako gona luze bat eta beroki handi bat jantzen du. Momoren kanpoko itxura nahiko arraroa zen, txikia eta argala ere bai. 8 edo 12 urte tartean zituen, hilena hasi eta kiskura zuen. Ikatzen bezain beltza, ia beti oinutxik ibiltzen zen. Momo, pobrea zenez, kobazulo txiki batean bizi zen. Baina egun batean, herritar batzuk Momo ikusten dute, eta berarekin joateko eskatzen diote. Momo nola dagoen ikustean berarekin joaten da, eta bi pertsonen laguna egiten da. Gigi eta Bepo. Baina ere jaun grisak daude, jendeari denbora galarazten dutenak, beraiekin onurarako. Azkenean, ora maizuarekin batera jaun grisak garaitzen lortzen du. Bukatzeko gure iritziak izango ditugu. Nik uste dut, liburu honen historia oso ona dela bizitzan gertatzen diren gauza bat asko beste era batean identifikatzen dituelako. Eta niretzat eleberriaren hasiera eta amaiera oso ona izan da, baina korapiloa ez dut ulertu. Gigi ipuinak hasten hasi zenean galdu nintzen. Lehenengo liburua ulertu nuen, baina bigarrena ulertezina zen. Gero Momo Kasiopea aurkitu eta ondoren liburua ulertu nuen. Eskerrik asko ikusteagatik.